Enplegu zentroa gune irekia da. Enplegu edo prestakuntzaren bila ari den edonork erabil dezake. Beti ere, langilea dituen eta orientatzaile baten laguntzarekin. Enplegu bilaketa eraginkorra izan dadin. Informazio gune bat da. Orain, internetekin, pertsonek datu askotarako sarbidea dugu. Batzuetan gehiegi. Eta horregatik, enplegu zentrotik pertsonen beharretara egokitzen dugu. Hori guztia, interesatzen zaizkien eskaintza eta ikastaroi buruzko informazio zehatza lor dezaten. Horri dagokionez, enplegu zentroan informazio panelak ditugu, eta horietan, enpresa une honetan eskatzen ari direnarekin bat datorren prestakuntza aukeratzen dugu. Bestalde, auto erabilerarako gune bat da, eta gure laguntzarekin, enplegu bilaketa aktiboa egiten duten pertsonak joaten dira ara, enplegu webguneen eta sare profesionalen bidez. Era berean, lan merkatuaren joerari buruzko informazio eguneratua dugu, eta jakina, Inguraldek bultzatzen dituen enplegu eta prestakuntza aukerei buruzkoa. Inguraldek ere, konpromisoa hartu du lan bilaketa hori garatzeko gaitasun digital egokirik ez duten pertsonei laguntzeko. Hori dela eta, beren egunerokotasunean enplegu gestioak egiteko aholkuak ematen dizkiegu. Hala nola, etorkizuneko lanetarako dokumentazioa prestatu eta bidaltzeko, kurrikulum bat egiteko egungo formatuekin eta lan bila ari den pertsona baten egunerokotasunean nagusitzen ari diren bestelako gestio digitalekin. Laguntza gisa, web horrian zenbait azalpen bideo ditugu. Halako kudeaketak nola egin behar diren zehazten dutenak. Amaitzeko, aipatu enplegu zentrora sartzeko bertara joan besterik ez dela egin behar. Eta berehala erantzungo dizuegu. Beraz, zure kasua bada eta lan bila gazabiltza animatu, mereziko du.